Badakizu noiz iritsi zen skateboarra Euskal Herrira? Ea 8 datu hauetan erantzuna dagoen. Gaur egun ezagutzen dugun skatea Kalifornian jaio zen 1940ko hamarkadaren amaiera inguruan eta surfean dauka jatorria. 1976garren urteko lehorteen ondorioz, Kalifornia inguruan ustutako igerilekuak erabiltzen hasi ziren skaterrak. Urte berean, truko ezagunena sortu zuen izena ematen dion Alan Ollie Gelfand patinatzaileak. Ollie-a, monopatinarekin batera eta eskuez lagundu gabe airean salto egitea da. Estatu batuetan, urtero eskeitarekin zerikusia duten 65.000 lesio gertatzen dira, eskumuturrean gehienak. Eskeitaren ospe momentu gorena 2001garren urte inguruan izan zen. Estatu batuetan, beisbolean aritzen ziren adingabekoak 8.2 milioi ziren urte hartan. Eskeiterrak aldiz, 10 milioi terdi. 2020garren urtean kirol olimpikoa izan zen lehen aldiz Tokion. Domina gehienak lortu zituen herrialdea Japonia izan zen. Euskal Herrira Santzeski markari esker iritsi zen skateboarra. Eskiak egiten zituen Irungo enpresa hau 60ko hamarkadan hasi zen skateak fabrikatzen. Gaur egun munduko skater honenen rankingean nahi alaso dago 2008an jaiotako bermeotarra.